Kaixo? Bueno, ongi etorri Loinazpeko plastika gelara. Lehenengo eta behin, azalduko dizuegu plastika ikasgaia DBH lehenengo mailan ez dela lantzen. Musika 2 ordu ematen dira eta plastikarik ez da lantzen. Plastika DBH bigarren mailan hasten gara lantzen. Eta astean 2 saio izango dituzue. DBH hirugarren mailan, derrigorrezkoa da baita ere, eta plastika saio bakar bat ematen da. Eta baita ere daukezute aukerako hartzeko aukera, bai? Sormen tailerra izeneko aukerakoarekin, eta hori astean 2 saio izaten dira. Eta DBH laugarren mailan ere plastika hartzeko aukera duzue baita ere, zeren da derrigorrezkoa, eta kasu honetan 3 ordutako saioak izaten dira. Jarraian, ikasle batzuen laguntzaz ikusiko dugu plastikako ikasgaia nola lantzen dugun, eta bertan zer lan mota egiten ditugun eta ikasgaia nola antolatzen dugun. Beraz, aurrera. Ikusizko komunikazioa eta teknologia berriak hain garrantzitsuak diren garai hauetan, plastika eta ikusezkuntza ikasgaia lantzeko Classroom plataformaz baliatzen gara. Plataforma honekin nola lan egiten dugun aurkezten laguntzeko, bigarrenzeko 2 ikasle ditut hemen laguntzaile bezala. Kaixo, Ninas naiz, eta ni Rajela, eta aurkeztuko zuegu pixka nola joan Classroom plastika. Bueno, sartzen diak plastikan, eta nuo naiz aurkeztu bat dutena. Bueno, lehen dauzke ikusten bezala aurkezpena, da pixka zeingo deun azaltzeko. Gero lehen dauzke nola inbarreun marrazkiteko, pixka laguntzeko, eta lehen dauzke eredu. Eta lehen urtean egon zien ikasle Loinazpen intzuen eredu batzuk. Bueno, ni elegitu nuen askatasunekin lehoi hau, hemen bat zuela, iluna. Eta gero, ere bai genuen punton berdine irudikin, koloretako irudikin. Eta hemen gaudezue nik iluna. Gero ere bai, COVID-a dela eta laguntzen digu plataforma honek minten bidez eta bibliak bakiteko eta alare horreteko iten. Banik, unasek esan duen bezala aukerare tximeleta hau eta hemen da unikin detena. Naiz eta hau tximeleta hau paperenin, gero aukera daukeu irakasle emateko eta irakaslea konfinauta badau edo askotan konfinatzen gean egoera dela hau, bilatzen diogola eta hola baita ikusitzen eta Office Lensekin bilatzen dugu. Eta gero baita dau, nikin nuen nintxie, txuri behitzen eta hemen unitzen duna. Jarraian, aurten naiz beste urte batzuetan plastikan egindako lanak aurkeztuko dizkizuegu. Kaixo, gu Aneta Olaiaea eta plastika ikasgaile guztiz praktikoa. Material eta teknika desberdinak ezagutuz gure ardelanak sortzik dugu. Eta horretako, menti bakoitzak aukeratzen dugu bere guztuko ditun eredu eta hainbat marrazki. Eta hilabete bakoitzen okitzen dugu arazo egoera bat, eta gure lehenengo hilabeteko arazo egoera izan zen arteganen museo bat egitea, eta hortako marrazki hauek egin ditu. Lehenengo hasteko museo bat egin dituen txuribeltzen hilako marrazki batzuk eta irakasleen hainbat modu eta hainbat eredu hartuta ginen betetzen. Eta gero, aukera genituen guna genituen eredu, eta marraztu genituen puntuki, baina koloreko puntuki. Gure artelanen musea osatzeko ingenun bigarren lana izan zen marran bidez ingarren lana eta bendozko irudik batzuk darena guztiz marra bitxez marraztu. Marrakin ingenun bigarren lana izan zen marrakin eta kolorekin irudiri volumena ematea eta hauen die eredu. Malko urdinen artean maiteko zaitu
itxasoaren beste aldean. Utzidazu kontatzen izarren artean, utzidazu lastantzen hiru akorde hauetan, utzidazu kontatzen zederra den zu ikustea, utzidazu kontatzen. Kaixo, gu Bila Talurgea eta kolore teoria nola ikasi honeak utziko dizu. Lehenengo zirkulo kromatiko ebili genuen temperakin ikasteko, eta gero monokromia ebili genuen kolore bat eta txuri eta beltzan astuta pintatzea, eta gero polikromia ebili genuen kolore bat baino gehiokin marrazteko. Gero hartatzeko marron teknika kaso genuen hiru pausoan, nola izan, eta irakastek eman digun marazkikin lan agotu ditu. Koloren teoriakin jarraituz nikeu artista famoson kuadro txuri, kolore hotz berokin marraztu eta gordi. Kaixo, ni Asier naiz eta plastikako bigarren ebaluaketako arazo bera azalduko dizuet. Arazo bera honetan inbarrakuna da bakoitzek bere herriako proposamen bat grafiti batin eta fotopea programakin landuko du. Hemen adibide batzuk erakutsiko dizkizuet. Ikusi, lehenengo ata behar dugu foto bat gure herriko pareta bati, eta gero ikusten dezen bezala marrazki bat inbar dugu eskuz, botula horrekin dagoela ondo landuta, eta fotopea programakin esan duten bezala gure herriko paretan txertatzen da. Bigarren adibide honetan, pareta bat izan beharren esi bat da, eta hemen dago grafiti oso ondo landuta, eta hola ditzen da. Kaixo, Ilusio naiz. Eta nio nahi, eta plastika honin ditugun gauzak erakutsiko dizugu. Zai ere gara honekin talde lanak itea, baina plastikan talde lanak iten eta hemen daukazu bat. Kuadro bat hartzen dut eta zatitzen dugu zatitan. Ikasle batek hartzen du zati bat eta egiten du marrazki hori. Eta gero kuadro handia pasatzeko zati guzti pegan eta kuadro asatzen da. Eta honek balio diu arte ingurun gehiago jakiteko, eta hemen daukagu adibide bat Picasso eta Dali dauzkuna. Picassok arrautza kubo bat bezala marraztu zuen, eta Dalik surrealismoa ibilita arrautza bat arbola baten gainean marraztu zuen. Lan teknika berdine jarraitu zen daukeu Joan Miron lorategi bat tenperekin ipiniko. Zerazko margoak erabiliz hemen daukeu muntxien marrazki garraixia. Hemen pintura akrilikokin daukeu Picasso Guernica kuadroa. Hemen pastel motako pinturak erabiliz Leonardo da Vinci kuadroak, la Mona Lisa hartzeneko. Hemen daukagu rotularekin margotuta fotoaiteko marrazkia. Hemen daukagu rotularekin margotuta fotoaiteko bat. Hemen daukagu rotularekin marrazkia. Hau da tenperekin landutako azken talde lana.
denean gara eta jarraian burumena egindako zenbait lan ikusiko ditugu. Bi dimentsioko gainez gain eskulturaren marrazkiak marra eta kolore mantsoz bidez. Eta beste aldeak ditugu erlibeak eta eskaloiz moldekin eta guztinez landuak dira eta temperakin marratuta dago. Zure bere guztiei eustea, zure min malkoak baretzea. Hirugarren ebaluazioko arrazoia da enpresa eta dena bateko eskultura egitea da. Hemen hasieran Andereñok eman duen papela izango da, gero egun montadoru hola, eta gero egun neon izena jarko. Hemen garbi bat Ferrari etxekoa eta bestea Begiedo optikoa. Eta hemen ondoan sormenta jorreko guztien ezindako eskulturak,